Gernikako azoka. Astero, Busturialdeko biztanleek hitzordua dute topagune honetan. Elkar ezagutzen dute, bistaz besterik ezpada ere. Denak inguru horretakoak dira, eta seguru asko gurutzatuko ziren noizbait elkarrekin eskualdeko kale edo plazaren batean. Urtez urte eta mendez mende jardun dira horrela horko herritarrak. Denboran atzera eginez gero, haien arbasoak topatuko genituzke leku bera partekatzen. Amaia ziur dago sustraiak ondo errotuak dituela Kortezubin, Garakabe baserrian hain zuzen ere. Amaiak eta beste 155 lagunek hartu dute parte Euskal Herriko Unibertsitateko Biomix taldearen ikerketa arkeogenetiko batean. Abia puntua, Santimamineko leizean aurkitutako giza aztarnak izan dira. Ikertzaileen iritziz, han aurkitutako DNA-ak jarraipena du seguruenik eskualdean bizi diren biztanleengan. DNA aztertu genuen eta nahiko ezaugarri interesgarriak aurkitu genituen. Orduan pentsatu genuen gero, zonalde honetan bizi den jendearen DNA-arekin edo datu genetikoarekin konparatuz ikusteko ezaugarri genetiko horiek momentu honetan oraindik mantentzen ziren eta gaur egungo biztanlerian oraindik aurkitzen genituen ala ez. Hemen ama eta beste urreko guztiak hemen egon zila entzun de. Urte asko, igual esango zut 200. Edo igual gehiago, ez dakit, urte asko. Ikusi dugu dokumento batzuk bautismoko gure amuman amanak eta agertzen diren arbaso guztizek Kortezubitik datozena printzipioz. Orain egin nahi duguna da, zonalde honetan bizi den jendearen DNA ere aztertu nahi dugu, ikusteko zuen DNA Santimaminen aurkitutako DNA-aren gutxi gora bera berdin den edo ez ikusteko. Garakabe baserritik kilometro gutxira dago Santimamineko kobazuloa. Hemengo indusketetan aurkitutako hezurretatik atera dute ikerketan erabili den DNA. Lehenengo indusketak 1918 eta 1926 artean egin zituzten, Barandiaranek, Arantzadik eta Egurenek. Duela 6 urte heldu zitzaion berriro lan horri. Bilboko Arkeologia Museoan gordetzen dira orain arteko indusketetan aurkitutako 7 gizabanakoen aztarnak. Ez dago hezurdura osorik. Pieza nagusiak burezur bat, lehenengo hornoekin eta baraila bat izan dira. Hortzak ere aurkitu zituzten. Los investigadores, ellos comentaban que ikertzaileek esaten zuten Santimaminen aurkitutako giza aztarna ia guztiak metalarokoak zirela, kalkolitikokoak eta brontzearokoak. Gu baino, 4.000 edo 3.000 urte lehenagokoak dira beraz. Datazioak egiteko 1950 urtea hartzen da erreferentziatzat. Hau da, neurketetarako erradiokarbonoa erabiltzen hasi zen garaia.
Al hacer el estudio genético de estos 7 individuos... Zazpi gizaki horien azterketan zazpiak datatu ditugu, eta ikusi dugu baten bat uste baino zaharragoa zela. Oso interesgarria da datu hori, zeren eta Euskal Herrian, gure ingurune hurbilean, ez baitaukagu garai hartako hildakoen erregistrorik. Azterketak eman digun datazioa duela 6.200 bat urtekoa da, gutxienik. De cerca de 6.200 antes del presente. Pieza horietatik atera zuten DNA azterketa egiteko Gasteizko DNA bankuaren laborategietan. Laginak hortzetatik hartu zituzten eta DNA mitokondriala analizatu zuten. Belaunaldiz belaunaldi, amek seme-alaba guztiei pasatzen diete DNA mitokondriala eta amaren leinuaren informazioa ematen du. Lehenengo datu horiek ikusirik eta kanpainan parte hartu dutenen DNA-aren azterketa egin ondoren, Santimamineko gizakiak eta egun Busturialdean bizi direnak sustrai berekoak direla ondorioztatu dute. Normala da aldaketak edo ezberdintasunak aurkitzea gaur egungo denean eta Santimamineko aurkitutako denearen artean. Baina, orokorrean, esan dezakegu talde edo berean zelkatu ahal ditugula. Gutxienez, 4.000 urte egin behar da atzera Busturialdeko biztanleen lehen sustraiak aurkitzeko. Baina Santimamineko indusketek denboran atzerago eramaten gaituzte. Indusketa horietan, geruzaz geruza eginda leizean behera eta denboran atzera. Lehenik animalia haragilaleak bizi ziren. Hala diote azpiko geruzetako aztarnek. Ondoren leizea urez bete zen, eta etzen bizitza arrastorik geratu. Ura jaitsitakoan ailegatu ziren lehenengo gizakiak. Transcurre Leizearen sarreran, uholde fasea igaro ondoren, giza okupazioaren lehenengo aztarnak agiri zaizkigu. Madelen aldikoak dira antza denez, aztarnak, hau da, duela 14.700 bat urtekoak. 700 antes del presente. Garai horretakoak dira gutxi gorabera Santimamineko leizeko margoak. La datación estilística, es decir, Estiloaren araberako datazioak, hau da, estiloak, irudi konbentzioak denbora epe nahiko zabala ematen digu. con los datos nuevos de las excavaciones recientes, Indusketa berrien datuek eta labar artearen berrikuspena egin dutenek diote irudiak leizea okupatu zen garaikoak direla. Duela 12.700, 12.000 bat urtekoak. 11.700 y 12.000 antes del presente. Bi aldiz saiatu dira karbono 14ko frogak egiten datazio zehatzagoak izateko. Baina lehenengoan emaitza okerra izan zen. Bigarrengoan berriz ezin izan zen analisirik egin, ez zegoelako kolageno nahikorik. Labarretako pinturetan kolagenoa pigmentu organikoetan egon ohi da, eta ezinbestekoa da karbono 14ko frogak egiteko. Substantzi hori analizatzen baita datazioa zehazteko. No tenemos otro tipo de elementos que se puedan dar. Ez dugu datatu daiteken beste elementurik. Behar bada, leize honetan saia gaitezke kaltziozko zarakarraren datazioa egiten, uranio serieak erabiliz. Kantabria eta Asturiaseko beste leize batzuetan egin duten bezala. Y en la de Asturias. Karbono 14an eta estiloan oinarritutako datazioa. Bi sistema horiek erabili izan dira labar pintura, marrazki eta grabatuen adina jakiteko.
Margo batzuk beste batzuekin konparatuz datatzen dira, ez bakoitza bere aldetik. Hortaz, erlatiboa da eragiketa, ez da datazio zuzena egiten, uste batean oinarritua baita. Onartzen baduzu estiloa aldatu egiten dela denboraren poderioz, eta estilo bakoitzari garai bat esleitzen badiozu, labar pinturari begiratu eta honelako zerbait esan genezake. Tira, simbolikoa da, puntu bat besterik ez. Pintura sofistikatuagoak, baino zaharragoa izan behar du. Testu inguru honetan, 20. mendeko 80ko hamarkadaren hasieran, karbono 14 erruz erabiltzen hasi ziren. Metodo horrekin, koloreztatzeko materialtzat edo pigmentutzat ikatza erabiltzen zuten irudiak soilik datatu zitezken. Ikatza maiz xamar erabiltzen bazuten ere, irudien 15%, 20an gehienez ere ageri da gai hori. 20% en el mejor de los casos. Horregatik, jatorri organikoa ez duten pintura eta grabatuak ezin izan dira datatu orain arte metodo fisiko-kimikoen bidez. Orain urtebete inguru ordea, nazioarteko ikertzaile talde bat datazio sistema berri bat ikertzen hasi zen. Uranio torioaren sistema. Metodo horrekin, artearekin lotutako prozesu geologiko bat datatzen da. Pinturen gutxieneko adina adierazten du prozesu horrek. Kantabria eta Asturiaseko 11 batan ari dira ikerketa egiten. Horietako bat da hau, El Castillo izenekoa. Castillo mendian dago Leizezuloa. Eta 1903 urtean aurkitu zuten. Gizateriaren ondare izendatu zuten, eta ateak zabalik izaten ditu ikustera joan nahi duenarentzat. 275 pintura daude koba horretako hormetan, eta han egindako erregistro arkeologikoak azken 150.000 urteetako historiaren lekuko ditugu. Estamos en el panel de las manos, en la cueva del Castillo. Eskuen panela, deritzon gunean gaude, El Castillo koban, Europako labar artearen aztarnategi garrantzitsuenetako batean. Bai irudi kopuruagatik, bai teknika, gai eta estilo aniztasunagatik. Zehazki, lehen arte adierazpenetatik aldi garai aurreratunetara arte egindako irudiak daudelako da hain garrantzitsua. Las fases más adelantadas. Zeinuen edo ikurren margolanak daude panel horretan. Bisonteen marrazki hauetan irudikatuta dauden animalien pinturak. Eta hain ohikoak ez direnak, gizakiei buruzkoak. Eskuen panelean daude ikusgai paleolitiko garaian labar artean egindako 3 margomota nagusiak. Negatiboan dauden eskuak dira. Pertsona batek eskua jartzen du horman, eta beste batek pigmentuari putz egiten dio. Eskuaren inguruan halo gorri hau geratzen da, honaino iristen da, eta erdian eskuaren negatiboa. Gune horretatik hartu dugu lagina, behatz lodiaren alboan. Hona hemen ikertzaile taldeak baliatu duen arrastoetako bat. Uranio torioaren proba egiteko izan ere ez dago pintura ukitu beharrik. Sistema honekin marrazkiaren inguruan sortzen den kaltzita datatzen da. Ingurumen egoera zehatz batzuetan sortzen den geruza zurixka bat da kaltzita, eta hori erabiltzeko ezinbestekoa da pintura trazuaren gainean egotea. Ezin dugu edozein labar pinturarekin lan egin. Kobara joan behar da, inguru aztertu, labar pintura guztiei behatu eta kaltzita non dagoen ikusi. Izan ere kaltzita leku urtsuetan bakarrik egon ohi da. Pinturak berriz, horma lehorretan egon ohi dira, bestela, urak ezabatu egingo lituzke. Hortaz, iraganean, noizbait, ura egongo zen horman, eta kaltzita sortu. Guk kaltzita hori aurkitu behar dugu.
Datazio bat egiteko bi baldintza bete behar dira ezinbestean. Batetik, kaltzitak kalitate onekoa izan behar du. Hau da, behar bezala kristalizatuta egon behar du. Izan ere, batzuetan, kanpoaldetik barrura doan urjarioak sedimentuak eramaten ditu. Buztina izan ohi du. Garbia, purua izan behar du urak, sedimenturik gabea eta behar bezala kristalizatua. Datazio on bat egiteko bigarren baldintza berriz, jaso behar den kaltzita kantitateari dagokio, 10 miligramo inguru. Oso lagin txikiak dira horiek eta horregatik duela gutxi arte ezin izan dira uranio torio sistemarekin aztertu. Alabaina, azken aurrerapen teknologikoei esker, masa espektrometriari esker zehazki, gaur egun egin daitezke horrelako analiziak. Tresna horiei esker izan ere, elementu kimikoen eta isotopoen egiturak zehatz aztertu daitezke. Giza evoluzioaren nazioarteko ikerketa zentroan, Burgosen, egiten dute lagin horien analizia. The same technique, so uranium-thorium has been used for 40 years. Hortaz, teknik hau ez da berria. Uranio torioarenak 40 urte ditu. Alfa espektrometria bat da, hau da, uranioaren desintegrazioaren produktuak detektatzen dira, baina neurketarako behar dugun masa 10.000 aldiz txikiagoa da gaur egun. Horri esker, orain, posible da kobara joan eta kaltzita gune txiki horietatik laginak arraskatzea. Duela 10 urte ezin zen kantitate horiekin lan egin. Laginean dagoen uranio torio kontzentrazioa zenbatekoa den jakin nahi dute zientzialariek. Normalean, laginaren 0,1 inguru izaten da. Hortaz, lehen pausoa uranio torioa kaltzitatik bereiztea da. Horrela disoluzio bat sortzen da, eta ondoren masa espektrometriaren bitartez aztertzen da. Uranio 228 isotopoa torio bihurtzen da denboraren poderioz. Analiziari esker, torio bilakatu den uranioaren portzentajea jakin dezakete zientzialariek, eta horrela, kaltzita hori zer urtetan sortu zen zehaztu. Horrela, pinturaren gutxieneko adina jakiten dugu. Kaltzita sortu den urtea zehaztuta, haren azpiko pinturaren gutxieneko adina ere jakiten dugu. Kaltzita, zaldi baten margolanaren gainean sortu bada, eta kaltzita horrek 15.000 urte baditu, badakigu azpian dagoen trazua duela 15.000 urte gutxienez egin zutela. Besterik uste zen arren, El Castillon egindako datazioen arabera, han egindako pinturetako batzuk 40.000 eta 400 urte dituzte gutxienez. Horren adibide ditugu disko hauek, zeinen esan nahia ez dakigun. Leizeko zenbait gunetan daude. Disko segida bat da, putz eginda sortutako puntu gorri batzuk dira, eskuen teknika berdinarekin egina. Zirkulu erdi formako honetan hartu genuen lagina, eta emaitzaren arabera, kaltzita hori duela 40.000 eta 400 urte sortu zen. Labar arteari lotutako Europa osoko datarik zaharrena da. Asturias eta Kantabriako beste zenbaitko batan hartutako laginek ere oso datu interesgarriak azaleratu dituzte. Altamirako koban, Kantabrian, bisontez apaindutako sabaia lehen uste zen baino epealdi zabalagoan pintatu zela ondorioztatu dute. Datuek agerian utzi dute, margolan horiek duela 36.000 eta 12.000 urte artean egin zituztela. Asturiaseko Tito Bustillo leizean berriz, duela 35.000 eta 29.000 urte artean egindako giza irudi bat datatu dute lehenengoz. Baina datazio berri hauetako batzuek uste baino askoz atzerago eramaten gaituzte denboran. Koba hauetan neandertalak bizi ziren garaien mugetara. Antropologiari eta historiaurreari buruzko zenbait dogma zalantzan jarri dituzte datu horiek. Neandertalek gaitasun simbolikorik ez zutela ziotenak besteak beste.
y además los resultados en este caso Emaitzak kasu honetan esanguratsuak ez ezik ezohikoak apartak izan dira. Eztabaida zabaltzeko balio izan baitute. Figuratiboak ez diren zenbait irudi, gure espeziearen aurreko beste espezie batek eginakote diren jarri dute zalantzan. 40.400 urte baino gehiago dituzten irudiak direla diote emaitzek. Neandertalen eta sapiensen arteko muga da hori. Duela 39.000 eta 42.000 urte bitarte sortua. Datei dagokienez, pixka bat urrunago iristea lortu izan bagenu, eztabaida hau amaituta legokeia da. Berriro joan gara kaltzita laginak hartzera. Ea eztabaida behin betikoz amaitzeko baliagarri zaizkigun. Garai hartan Europa bi giza espezieren bizileku zen. Homo neandertalensis eta Homo sapiensena alegia. Bai, posible da neandertalek egitea labarretako artea. Posible da, ze neandertala die gizaki mota bat direla oso aurreratutak, daukatela pentsamendu simbolikoa, hori aztertuta dago, eta adibidez zenbait lekutan aurkitu dira hilobiratzeak eta lakoak. Orduan, posibilitate hori existitzen da, beraiek zeukaten gizarte konplexuak, pixka bat gauza planifikatu egiten zituzten eta lakoak. Orduan, posibilitate hori existitzen da, posible da. Baina, nire opinioa da, Europan zehar 1000 bat aztarnategi induztu dira, azken 150 urtetan. 1000 bat aztarnategi neandertal arrastoekin. Ez neandertal arrasto fisikoak esan nahi dutez, ez zurrak eta, baina beraiek utzitako arrastoekin. Eta leku horietan ez da agertzen ia inon aktibitate simbolikorik. Esan nahi dut, ez da agertzen inon harri bat dekoratuta, ez da agertzen inon ezur bat markekin eta bar. Gizaki modernoek ekartzen dute nire opinioan, ekartzen dute nire iritzean hori, artea eta simbolismoa. Asturiasko El Sidrón kobako azken indusketa lanetan aritu zen talde hau. Aztarnategi horretan aurkitutako materialak oso lagungarri izan dira gizaki neandertalaren ezagutzan sakontzeko. Azken urteetako indusketek gizaki neandertalak irudikatzeko modua, eredua aldarazi dute. Hori dela eta Homo sapiens eta Homo neandertalensis elkarrengandik gero eta hurbilago kokatzen dituzte adituek. Ez dut uste desberdintasun handirik dagoenik. Desberdintasunak teknologikoak izan daitezke, baina sentipenei dagokienez, inguruaren ezagutza apartekoa zuten, gizaki haiek. Eta ikuspegi simbolikorik edo trascendentalik ere bazuten. Gizaki haiek hildakoak obiratu egiten zituzten, noiz edo noiz bederen. Beraz, trascendentzia sentimendurik izan behar zuten. Gure antzera haiek ere ardurak zituzten. Ez dut uste, benetako desberdintasunik dagoenik haien eta gure artean. Espainiako Gerra Zibilean babesleku gixara erabili bazen ere, 1984 arte ez ziren aurkitu El Sidróneko lehen hezur fosilizatuak. Indusketa lanei berriz 2000 urtean ekin zieten. Harrezkero egindako aurkikuntzen arabera, gizaki neandertalaren aztarnategi garrantzitsuenen artean kokatu behar da El Sidrón. Hemen ikusten dugun zulo honetan aurkitu dira giza hezur gehienak. 2200 gutxi gora bera, harrizko lanabesak berriz 400. Óseos humanos, en torno a unos 2100, y unos 400 restos de industria. 13 gizakirenak dira hezurrak, haietatik 7 helduak ziren, 3 nerabeak, 2 gazteak eta 1 haurra. 3 emeak zirela eta 5 edo 6 arrak. Horretaz, ziur gaude, baina beste batzuei buruz berriz zalantzak ditugu. Algunos otros están en duda.
Milaka urte lurperatuta egon arren, hezurrek kolagenoa gordetzeko ingurune baldintzak egokiak izan ziren. Eta horri esker, El Sidroneko aztarnategiko fosilak genoma neandertala zehazteko erabili dira. Laginak DNA garaikidearekin ez kutsatzeko neurri oso zorrotzak hartu behar dira. Horregatik, kolagenoa izan dezakeen fosilen bat agertzen baldin bada, esterilizatutako jantzia ezinbestekoa da. Gizaki neandertalaren biologiaren ezagutza sakona eskaini dute DNA-aren azterketek, eta milaka urteko aldea egon arren, ziur gara homo neandertalensis batzuk ilegorriak zirela. Ziur gara halaber, gai zirela zabore mikatza bereizteko eta mintzamenaren oinarri neurologikoaren genea bazuela haien DNA-ak. Itxura fisikoen ezagutza ez ezik, azterketa genetikoek haien kulturari buruzko argibideak ere eman dizkigute. Besteak beste, patrilokalitatea zela neandertalen ezaugarrietako bat. Hau da, emeak batetik bestera ibiltzen ziren, arrak berriz egunkorragoak ziren. Ohikoa zen ezaugarri hori ehiztarien eta jaki biltzaileen gizarteetan. El Sidroneko giza hezurren inguruan ez da antzeman gizaki haien eguneroko bizimodua deskribatzen laguntzen duen aztarnarik. Ez zutegirik, ez bestelako arrastorik. Izan ere, ikerlarien ustez, hezurren jatorria beste bat da. Eta urak edo beste gertaera geologikoren batek eraman zituen haiek aurkitu diren lekura. Hemen hezurrak oso pilatuta daude, goiko aldetik etorri eta hemen harrapatuta gelditu ziren eta garbi dago kanpotik etorri zirela. Hezurren egoerak eta haien ebakidura arrastoek argi adierazten dute gizaki haien heriotza bortitza izan zela. Beste gizaki batzuek jan egin zituztela alegia. Zergatik, hezurrak oso zatituta daudelako edo giharrak kentzean, hezurra eta haragia bereiztean, terresnek egindako arrastoak ageri dituztelako. El Sidronen aurkitutako harrizko tresnek kanibalismoaren teoria indartu egin dute. Es un elemento también que nos ha permitido concluir esta actividad específica de práctica culinaria. Harrizko lanabesak sukaldaritza jarduera horrekin lotu ditugu. Bi edo hiru harri hartu zituzten, zatitu, behar zutena erabili, eta hezurrekin batera dena hor gelditu zen. Los partieron, usaron lo que necesitaron y todo quedó ahí, junto con los huesos. Duela 50.000 urte jasotako gertakariaren lekua ezagutu nahi dute orain zientzialariek. Gizaki neandertalaiek hil eta jantzituzten toki zehatza aurkitu nahian dabiltza. Gizarte haiek hobeto ulertzea da helburua. Burgosko giza evoluzioaren ikerketa zentroan ere antzinako gizataldeak ulertzea dute helburu. Milaka urte Europan bizi eta gero desagertu ziren gizatalde zaharraiei buruzko galderei erantzuna eman nahi diete ikerlariek. Neandertalak leku ezberdinetan eta garai ezberdinetan gauza ezberdinak egiten zituzten eta bizitzeko modu ezberdinak zituztela. Eta horrek esaten digu neandertalen barruan badaudela gizarte ezberdinak, tradizio ezberdinekin, bizitzeko era ezberdinekin, adaptazio ezberdinekin, segurazki bere gizarte barruko erlazioak ezberdinak ziren, eta
Anistasun horrek dauka evoluzio historikoa be bai, denborazean joaten dan aldatzen. Neandertalen garapena Iberiar penintsulara mugatu eta gero, une jakin batean eten egin zen, espezie horretako azken gizakiak desagertzean. Homo sapiens gizakiaren aroa iritsi zen orduan. Mundu guztira zabaldu den arren, leku jakin batzuetan milurte luzetan bizi izan den gizakiaren aroa. Artelan miresgarriak utzi zituen gizakiark, baina denak berak egindakoak ote. Galdera horren erantzunaren zain, leizezuloetako iluntasunean etorkizunerako babestuta daude.